Kontatu da bertatik, Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai, horixe, Guggenheim museoan gaude, begira, hemen museoaren sarrera nagusian gaude, zuzenean ari gatzaizkizue gaur ekitaldi berezi bat hartu behar duelako Bizkaiko museo ederronek, hitz sariak. Ez da lehenbiziko edizioa, baina nahiko ekimen berria da, eta horren inguruan kontatzeko, bi pertsona berezi elkarretu ditugu, Ibon Mujika eta Edurne Pasaban, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, oraintxe kontatu behar dizuegu zer egiten duen Edurne Pasabanek hemen, A ber. hitz sarietan. Zuk ere igual ez dakizu oraindik, ezta? Bueno, Zerbait kontatuko ez dizut. zeo zer esan didate. Orain ere aurreratuko dizuegu, bi bazuekeko entzulei zuei ere, baina horren aurretik, Ibon Mujika, deiako zuzendaria, arratsaldeon. Kaixo. Bueno, kontatu guzu, zer da hitz saria? Bueno, hitzariak bigarren urtea da ospatzen duguna, ekitaldi hau, festa bat da, guretzako oso festa berezia, jasotzea olako euskaldunok daukagun ezaugarri berezi hau, ez? Hitzana, ez da bakarrik hitza eukitzea eta hemen ezagutzen dugun hitz hori. Internazionalki ere oso ezaguna da euskaldunan hitza eta saridunen historia eta kontutan hartuta oso garrantzitsua. Baina bakarrik hitza eukitzea, hitza betetzea, hori da netzako ardatza. Eta hitza bete duten 5 pertsona importante, Euskal Herriko 5 pertsona importante sarituko dituzue, Grupo Noticias taldetik, zergaitik, Ibon? Bakoitzak alor bakoitzen desberdinetan egin dagoan lanagatik, eduki dagoan trajektoriagatik, horregatik ezagunak izan dira eta egin dute esfortzu edo lan bereziak, eta bai musikarloan ingo diogun zera hau Kepa Junkerari, Maria Baiore ingo diogu errekonozimendua, Edurne Pasabani, Ane Fernandez de Arbinari, eta bukatzeko Jon Garamendi, gure kongresolari estatu batuarrari, berdin, ez? Bueno, personalidad importanteak, gainera goi mailako aurkezlea ere izango duzu, Ane Igartiburu ere hemendik ikusi dugulako. Edurne Pasaban, Ibon Mujikak berak egin digu spoilerra bada, Edurne, ez zaitugu gaurko arratsalde gaueko saridunetako bat, nola zaude? Kontentu ez, pozik horrelako sari bat jasotzea beti ondo datorre, etxean gainea eta hitzaria, ez? Hitzak berak esaten du hitza euskaldunen, nik estek balore handi bat dala, ez? Betik esan dugu hortik joan garenean euskaldunen hitza urrutiraino eta betirako dela, ez? Eta hor barruan esfortzua. Neri aurten hori tokatu zaite, esfortzuaren balorea, ez dakite egia esan zergatik, baina hoxe mandidate. Ez dakigu zergatik, ez da, esfortzua. Edurne Pasabanek esfortzua, mendi bat igota iztea? Horregatik igual izango da, baina nik uste gaur egun esfortzua denok egiten dugula esfortzua, ez? Esfortzua, kompromisua, bakoitzak baldin badaukani bezala horrelako amets bat edo zeo zer lortu nahi dugunean, denok egiten dugu esfortzua eta kompromisua. Hala ere, zein izan da Edurne Pasabanek berak inoiz igo behar izan duen mendirik altuena? Orografikoa, fisikoa, paisaiakoa, ala norberaren barruan dagoen hori? Argi dago norberaren barrukoa, osea, 14.000-akoak izan ziren esfortzu handia, baino norberak eta nerekiko edukidun burruka hori eta hortik erori eta altxa hori bai dala esfortzua. Bueno, gaur merezitako omenaldia jasoko duzu, Grupo Noticias taldeak egingo duena hitzarien bigarren edizionetan, Guggenheim museoan gaude zuzenean, lagunok, 5 lagun omendu behar dituzte, omendu eta eskertu. Sari hauek ere badirelako nolabait esaterren, omendu, zoriondu, baina eskertzekoak ere, ez da, Ibon? Bai, hori da, eta ez da bakarrik hori, nik uste oso importante dela kontutan eukitzea, gaur egun bizi dugun ritmo honetan ze balore daukan gelditzea eta datozen generazioa kontutan eukitzea ze garrantzitsua da euskaldunok historian zehar jaso izan dugun herentzia hau mantentzea eta, festa honekin entzat hori saiatzen gara, ez? Hori eukitzen. Bueno, bigarren edizio hau izan daitela urte askotarako, luzerako geratu daitela hitz sarien ekitaldi zoragarri hau. Festa ipatu du Ibon Mujika deiako zuzendari jaunak, eta guk behin ona sartzea utzi diguzuela lagunok, guk festa honetan jarraitzeko asmoa daukagu, barrura sartu eta kuskuseatzeko ia Jon Garamendi, Maria Bai, Kepa Junkera eta guzti horrek aipatuta, ia guzti horrek ikuste ditugun. Edurne Pasaban, gozatu, bereziki, zorionak, baina gozatu sariaz. Eskarrik asko. Ibon Mujika eta Edurne Pasabanekin hementxe, Bilboko Guggenheim museotik agurtu behar zaitu dugu. Agur baino, gero arte zan. Gero arte. Eskerrik asko, gero arte, eta bai, guk aurrera jarraituko dugu, hitz eta pitz. Egunero bezala eta beste gai bat ekarriko dugu.